lagunduko zaituen da. Iparraldea bertan zikloaren baitako bigarren saioan Ipar Euskal Herriko egoera soziolinguistikoa, soziokulturala eta soziopolitikoa izan dituzte mintzagai. Ipar Euskal Herriko egoera gainera, Ego Euskal Herrikoarekin alderatuz egin dute hausnarketa hori. Peio Etxeberria Intxart, Lapurtar historialariak eskaini du hitzaldia une oro, egungo errealitatea historiari loturik. Izan ere aurrekari historikoak ezagutzea beharrezkoa da herri bateko errealitatea ezagutu eta ulertu alizateko. Peio Etxeberria Intxartek Erdi Aroan kokatu ditu gaurko egoeraren sustraiak. Frantzia erresuma zen garaian dagoeneko desberdintasunak baziren Ipar Euskal Herriaren eta Hego Euskal Herriaren artean. 19. mendeak eta Europako nazioen sorrerak ere eragin handia izan zuten Ipar Euskal Herria Parisi gero eta txikiago egoteko garaian. Historiari erreparatuko diogu beraz, ulertu alizateko, nola gaur egun Ipar Euskal Herriko euskaldun askok euskalduntzat eta frantsestzat duten euren burua. Aberri txikia, aberri handia. Hori hitzaldiaren izenburua. Gibilerat egin behar dugula lau eta bos mendez bederen. Erdi aroan hasten da hori dena egiten. Alainan erdi aroan etzen nazio kontzepturik. Ezin da erran adibidez Nafarroaren erresuma Euskal erresuma zela, edo Kastillako erresuma Espainiol erresuma zela. Inundik ere. Baina hala ere nazioen eraketaren sustraiak Euskal Herrian edo erdi aroan gauzitzen dira. Eta ba, 16. mendean hoien artek aipatzen duelaik utri uskue Baskonia, bi Baskonia ezberdin badirela, bat iparaldean eta bat hegoaldean, jadanik antzematen da bazela olako zatiketa bat. Zatiketa kulturala eta zatiketa politikoa ere, zeren eta azken finean, estatu frantsesa, erreinu frantsesa hasten delarik osatzen, eta hegoaldean edo Pirinioetako hegoaldean Kastillako erreinua Aragoiarekin astapen batean, eta gero Espainiakoa hasten delaik ere osatzen, azken finean betan Euskal Herria hasten da zatitzen. Hena ustez gara jartatik jadanik hasten da, hasten dira bi Euskal Herri ezberdin izaiten. Nazioak, nazio kontzeptua hasten delarik sortzen, 19. mendean, plakatzen da errealitate berezi hortan, eta beraz bi nazio ezberdin hasten dira eraikitzen. Baina historia komplikatuagoa da oraindik, zenta azken finean, iparaldean frantses estatuak sortzen du frantses nazio ikuspegi bat, hegoaldean Euskal Herrian berean polarizatzen delarik nazio ikuspegia, bereziki Bizkaian, Sabino Aranago hiri eta guzti horrekin. Eta hortan da, enustez, interesgarria izaiten gure egoera hemen. Espainiak ez du jakin orain arte Espainiak naziorik, nazio kontzepturik sortzen, Frantziak oso ondo jakin duelarik. Jendeak ez du gogo honez edo bere baitarik nazio lotura bat bilatzen, bereziki urrunden erri nagusi batekin, Pariserekin adibidez. Parisen erregeak baizik ez zirelaik, adibidez 17. mendean, beren boterea baliatzen zuten bakarrik inposen zergen altxatzeko eta armadaren dako soldaduen tiratzeko. Horrek ez zuen atxikimendu berezirik sortzen. Aderantziz, gorrotoa. Aldiz, estatu frantsesa asidelarik nunbait atxikimenduaren truke zerbitzu batzu sortzen, hiritartasunaren kontzeptua, bozkatzeko eskubidea adibidez, edo bideen antolaketa, biziaren kalitatea hobetzeko tresnak sortzen, hor bai, euskaldunak hasi dira frantses senditzen. Eta beste faktore importante bat izan da ere, eraikuntza nazional frantsesaren sortzea, 3. Errepublikarekin, eta bereziki Lehen Gerla Mundiala ere piztu delarik, euskaldunak hasi direlaik hiltzen, frentean, bretoindarrekin batera, kortxikarrekin batera, frantses estatuko erritipi guztietako jendeekin batera, nunbait elkartasun azkar bat sortu da, eta hortik atera da, nunbait nazio frantsesaren nola erranen dugu, lotura azkarrena, eta hori ez da izan hegoaldean. Ez dakit nolako ondorioak izan diren, zenta azken finean ezan genezaki iparaldeko egoera bere deklinabide guztietan, hizkuntzaren aldetik, politikaren aldetik, arlo sozialean dena
hortik heldu dela. Ordan ondorio bakar bat ateratzea hortik galdera oso zabala da. Nahi bada aztertu adibidez Euskal Gatazkaren aldetik zer den ondorioa, beharren genezake justuki, hegoaldean ez bezala mugimendu abertzalearen ahulezia iparraldean hortik heldu dela. Orduan, alainan, frantxeas ikuspegi batetik edo abertzale ikuspegi batetik ondorio ona da edo ondorio txaha. Ni hortan ez nahi sartuko. Historiaren ikuspegitik azterketa baizik ez da egiten ala. Eta azterketa hortan ba, berezitasun hori atxemaetan alda iparraldean. Ba dira hainbat eta hainbat ere hortik aparte. Uste dut, duela gutxi arte, orain aldatzen ari da pixkat, eh? Baina Ipar Euskal Herriko jendeak bere burua ikusten zuela pixkat emeritzigarren mendean bezala, Euskal Herri tradizional bat, aski rurala, laborantza munduari lotua, eta laborantza munduan ikusten zituena bere sustraiak, bere erro kulturalak laborari munduan ikusi nahi zituen. Eta hortik ere heldu da, adibidez turismoaren eraginez, ba nunbait folklorismo zerbait. Euskaldunek nahi dute beren burua, kanpokoei begira, oinu euskaldunagoak, baina zentzu arkaiko batean, erakutsi. Hegoaldean nunbait helduagoak dira mentalitateak. Adibidez, Bilbon, eraikitzen dutelaik Guggenheim Museoa, ez dute gogoetatzen ea museo hori euskalduna den arkitekturaren aldetik adibidez. Hola da, nahi dute modernitatea asumitu eta eraikitzen dute hori pentsatu gabe ez dela euskalduna. Berdin zaie bosta sola. Ipagaldean olako museo bat eraikitzen balin bada, jendea oldartuko da horren kontra pentsatuz hau ez da gurea. Eta ne ustez hortik heldu da, aski adierazgarria da ne ustez hori. Baina normala da ere, zenta azken finean, euskaldunek ipagaldean ez dute oraindik salbatu euskaldun egiten euskaldun sendiarazten dutena, egan nahi baitu euskara bera. Euskara salbatua izanen delarik, pentsatzen dut euskal nortasuna bera salbatua izanen dela, eta gauza arkaiko horietatik ateratzen ahalko girela. Orain ez gira hortan. Pentsatzen dut azterketa objektibo bat izan daitekela erraitean gaur egun 21. mendearen hasiera honetan nahi bada euskara salbatu iparraldea bezalako lurralde tipi batean estatus bat behar duela. Hori ez da galdera politiko bat, da errealitate soziolinguistiko bat gaur egun hizkuntzak desagertzen ari dira mundu globalizatu hortan, internet, telebista eta tresna mundializatu horiek direlaik. Eta orduan, ene ustez, mundu basati honetan, azken finean, euskara bezalako hizkuntza tipi batek bere biziraupena atxemaiteko behar da ofizialtasun lege bat. Orduan, hori segur. Eta hori loturik, ene ustez, ba, euskal kulturako beste aspektu guztiek, azken finean, berbidea segituko dute euskararen azken finean. Hortan, hori nahitzen baita euskal kultura iparraldean ere. Askotan iparraldean, hor ere begiratzen, balin bada egoera politikoa eta aztertzen direlaik diskurtso politikoak, bereziki mugimendu abertzaleak zabaltzen duen diskurtso politikoa, batzutan pentsa daiteke justuki ez dela aski zaintzen asimetria hori. Eta pentsatzen dela diskurtso bera zabaltzen aldela Baionan, Baigorrin, Maulen eta Hernanin, Seguran edo Oñatin. Eta ene ustez, errealitateak aderantzizkoa erakusten du. Nahi bada mezu eraginko jago bat zabaldu, iparraldean, hegoaldean, ez dakit, iparraldean, errealitate soziokulturalei eta errealitate soziopolitikoei gehiago kolatu behar da. Eta hori momentukotz ez da aski egiten, edo denek ez dute aski egiten mugimendu abertzalean. Orduan, ni ez naiz nehor olako erakaspenik edo lezionerik emaiteko, baina azterketa eginez, ene ustez asimetria hortan ikusten da. Badira,
zoritxajez edo zorionez, ez dakit, baina bi Euskal Herri ezberdin ez bada ere hiru Nafarroa konduan hartuz, eta ez bada oino gehiago, horretarazten delarik adibidez, egoera Hernanin eta Enkarterrietan ajas ezberdina dela, eta Iparraldean berdin, egoera Baigorri edo Bidasunen ajas ezberdinak direlaik ere. Orduan hori da Euskal Herriko kompleksitate nagusia.